baloratzera joan behar dugu ikusteko Eusko Jaurlaritzak eman digun txostena. Edo txosten horretan agertzen dena. Oso gogorra iruditu zaigu txosten hori. Alde batetik Eusko Jaurlaritzak esaten du berari dagokiola eredu soziala definitzea, berari dagokiola zertaz hitz egin dezakegun nahi horretan, ezin da hitz egin fiskaltasunetaz, ezin da hitz egin aurrekontuetaz, ezin da hitz egin negoziazio kolektibotaz esparru publikoan, ezin da hitz egin ezertaz. Hirugarren asuntua da, Eusko Jaurlaritzak esaten du berari dagokiola zer dagokion edo zer egin behar duen sindikalismoak hori definitzea berari dagokio, egu ez gaude batea ados horrekin, eta esaten du Eusko Jaurlaritzak sindikalismoak egiten badu Eusko Jaurlaritzak nahi duen peperan, Eusko Jaurlaritzak prest dago finanziazioa emateko. Hori da gure ustez sindikalismo berri bat antolatzea, sindikalismo vertikala, eta ozean esaten du Eusko Jaurlaritzak ez gaudela prest papel hori desempeñatzeko. Guk aldarrikatzen dugu geure autonomia, eta geure autonomiatik ikusten dugu nola bere politikekin desberdintasun soziala gure gizartean handitzen direla, eta horrek egingo du sindikalismo, noski kontrabotere sindikalismo bat egingo du hemendik aurrera batean.